Bai. Nik uste dut guk ekialde hurbilean inposatu, ze askaso askotan inposatu dugun feminismoa ez dela o ez duela zertan izan behar beraiek eta dramaten bizitzarekin bat egiten duen feminismo bat. Eta egia da, eta nik onartu behar dut, gai honekin kontra esan handiak ditudala, eta nik nire barnean ere egunaren arabera desberdin pentsatu dezakedala, eta kasuaren arabera, eta baina nik ezagutu ditut, eta batez ere Egipton gertatu zait, Palestinan ere bai, baina Palestina ez duzu ezagutzen, zaila da oraindik nikafa daraban emakume bat topatzea, eta Palestinan feministatzat jotzen direnak edo feministak diren emakumeek badaukate kutsu mendebaldartu bat. Hau da, mendebaldetik datorren joera feministen kutsu bat. Aldiz, Egipton ez da horrela gertatzen, bai, batzuk bai, ba, normalean mendebaldean ikasi dutenak eta badago hor tendentzia bat, liberalen artean, baina emakume musulmanen artean, feminista asko topa daitezke, eta lehen esan dudan moduan, beraiek feministak direla jakin gabe. Eta izugarrezko indarrarekin, eta izugarrezko diguntasunarekin, eta askotan, gauz asko erakusten dizutenak, eta nikabarekin, eta horlako gaiekin, eta egia da kontra esan handiak ditugula, eta nik baditut, ba, askotan esaten dizutelako, ez, baina nik hau daramat nik behitu da, niri ez du inork derrigortua beramatera, ez. Eta zuk zergatik derrigortu behar diazu, ez eramatera, ez. Aldi, baina aldi berrian, joera orokor batean, bai da, islamismoak gaur egun herrialde arabiar askotan daukan joera errepresibo baten isla. Orduan, ba, hor badago, oso komplikatua da gaia. Oso komplikatua da, baina bai.